Baliatu nahi dugu hitzordu hau, alde batetik Euskal Jendartearekin hausnarketa bat konpartitzeko, eta bestetik alderdi sozialistari, gobernu espainolean dagoen alderdi sozialistari enplazamentu bat egiteko. Gure ustez, espetxe politikaren aldaketaren aldeko aldarria nagusia da Euskal Herrian, transversalki atxikimentu gehien jasotzen duen aldarria izango da gure herrian momentu honetan. Hamarkadak izan dira herri hau modu desberdinetan mobilizatu egin dela aldarrikapen horren alde, eta urte luze guzti horietan beti gobernu espainolaren ezetza topatu egin dugu. Gobernu espainolaren ankerkeria topatu egin dugu. Pasaren urtean, esango genuke ezuste batean edo, alternantzia politiko bat eman zen Espainian. Alternantzia politiko horren ondorioz alderdi sozialistak hartu zuen gobernuak, eta esan du behin baino gehiagotan prest dagoela politika penitenziarioa aldatzeko. Gure ustez honek aldaketa bat ekartzen du aurreko testuinguruarekin alderatuta, egoera berri batean gaude, eta Euskal Jendartea, Euskal Herriko instituzio eta alderdi politiko eta sindikalak egoera berri horretan modu egoki batean eragin egin behar dute. Ez da ikusle moduan egoteko garaia, alderantziz, testuinguru berri honetan eragiteko garaia da, eta urteetan aldarrikatu egin duguna lortzeko. Bestetik, baliatu nahi dugu ere alderdi sozialistari enplazamentu bat egiteko. Orain dela 7 urte, alderdi sozialistak konpromesu batzuk hartu zituen aieteko testuinguruan espetxe politikaren aldaketarekiko nazioarteko eragileen aurrean. 7 urte hauetan gauza asko aldatu egin dira. Alde batetik eta desegin egin da, bestetik eta desegin ondoren Euskal instituzio eta alderdi politikoak Euskal Herria izango genuke garbi dute hurrengo urratsa espetxe politikan kokatu egin behar dela, eta hirugarrenik, eta gure ustez elementu importantea da ere, gobernu frantsesa inplikatu egin da eta espetxe politikan aldaketa batzuk eman ditu. Testuinguru honetan, gure ustez, alderdi sozialistak konpromesu berriak hartu behar ditu, ausarta izan behar du, Euskal Herriko jendarteari zor dio, are gehiago, esango genuke Espainiako gizarteari ere zor diola, zeren Euskal Herriko eta Espainiako gizartearen arteko elkar bizitzarako beharrezkoak dira halako distentsio neurriak.